Kaixo guztioi, ongi etorri kaixomundua.eus lehiaketako sari banaketara. Iritsi da egun handia, gaur banatuko ditugulako sariak, ez? Gaur ezagutuko ditugulako zeintzuk diren lehiaketa honetako irabazleak. Asko izan zarete lehiaketa honetara aurkeztu zaretenak, hemen dauzkat datuak, guztira 1115 gazte, 229 lantaldetan banatuta eta guztira 151 webgune aurkeztu dituzue lehiaketara. Webguneak sortzen ikasiz, teknologiaren ezagutza eta gaitasun digitalak bereganatzen hasi zarete. Eta lan asko egin dezue, urte luzea izan da, badakit batzuetan gogorra ere izango zela, baina lasai gaur lan horren fruituak jasoko dituzue. Lehenik eta behin, zorionak guztioi. Eta eskerrik asko proiektuan baita ere bide lagun izan ditugun erakundeei, hemen dauzkat horiek ere, Euskaltel Fundazioa, Dina Hosting, Eusko Jaurlaritzako Hizkuntza Politikako Sailburuordetza eta Gipuzkoako Foru Aldundia. Baina ezertan hasi aurretik, hitza luzatu nahiko nioke .euseko zuzendari Josu Balinori. Dakizuen bezala .eus Fundazioa baita, Kaixo Mundua lehiaketa honen sortzailea. Badira urte batzuk lehiaketa hau antolatzen hasi zinetenetik. Ze balorazio egiten da .eus Fundaziotik lehiaketa honen inguruan? Zuk diozun moduan, laugarren ekitaldia da, ez? Lau ikasturte dira, hasi gineanetikan .eusetikan Kaixo Mundua martxan jartzen, eta balorazioa bikaina da. Zuk eman dituzun datuak guretzat esanguratsua dira. 1000 gaztetik gora parte hartzen, lurralde guztietatikan, eskola asko, maila desberdinetan, eta hoiekin helburu bat betetzen, ez? Guretzaten garrantzitsua den helburua gaztengan aldaketa bat eragitea. Gaur egungo gazteak ikusten ditugu batez konsumitzaile digital bezala, oso konektatuta daude, asko konsumitzen dute sarean, eta hortikan pasar hasi ditugu nolait sortzaile digitalizatera. Gaur, hemen parte hartu duten 1000 eta piko gazte horiek, webgunea sortu dute, zerotikan hasita amaierara arte, euskeraz sortu dute, eta beraien gaitasun digitalak garatu dituzte, etorkizunean, danadalako arloan aritzen direla ere, gai izateko, ulertzeko, nola funtzionatzen duen internetek barrutik, nola egin dezaketen webgune bat, eta beraien edozein proiektu, edozein unetan martxan jartzeko, beraz, oso pozik gaude. Eskerrik asko, zure hitzengatik Josu, eta ezagutu dugu, lehiaketa honen fundazio sortzailea, zuek ere hor egongo zarete atzean parte hartzaileak ziziurrenik nahiko urduri, eta lehiaketetako beste figura garrantzitsu bat ezagutzea falta zaigu. Beraiek, kasu honetan, epaimaikideak ezagutuko ditugu, kasu honetan bakarra, bera Ane Iturzaeta da. Ane Iturzaetak eremu digitalean egiten du lana, eta epaimaikidea izateaz gain, lehiaketa honetako epaimaikidea izateaz gain, Gladys saria irabazi du. Beraz, ezagutu dezagun Ane berarekin hitz egiten hasi aurretik. Nik ikasi nuen gradu bikoitz bat, AD eta Ingenieritza Informatikoan, Deustuko Unibertsitatean. Eta, egia esan betian nik izan dut grina hori gauza berria probatzeko, eta baita enpresa munduan pixkanaka sartzeko. Gaur egun, Customer Engineer naiz, datuak eta adimen artifizialeko taldean, eta nire rola azkenean simple esan da gure bezeroei, bai sektore publikoari eta baita enpresa pribatuari laguntzea, beraien enpresak aurrera ateratzen edo beraien eguneroko erronka horiek soluzioa topatzen adimen artifizialekin eta datuen inguruko soluzioekin. Izugarrizko presioa da, gaina beti demostratu beharra beste gizon askok baino gehiago, orduan presio hori hor egon da, oraindik hor dago, eta askotan nabaritzen dut, oraindik gehiago demostratu behar dela, esateko ni naiz aditua eta nik dakit hemen zuei erakusteko aina. Nik uste gaur egun teknologiak dauzkera kristen aukerak eta teknologiakin aldeula mundua kanbiatu, orduan, eukitzea superpoder hori iruditzen zait izugarria.
Irabazteko aukera ez, baina egia da oso informatikari gutxi gaudela. Orduan, nik uste azkenan konparatzen matzea gizonekin oso gutxi ja, eta orduan egunerokotasunean ikusten dut. Osea, dagonean ponentzia bat mutila daude, dagonean aditu bat hitz egiten honi buruz mutil bat dago. Enpresan, beti enpresa pilatetan beti mutila die teknologia mailan, eta daudenak gehien bat. Orduan, nik uste hor kriston aukera daukulako baita sartzeko. Nere partetik, nere adibidea azaldu eta erakutsi ze divertigera eta ze politia dan mundu hau, baina baita behar die tokiak nun olako adibideak bisibilizatzeko. Orduan hori oso ondongo litzake gaur egun hasita, montatzen proiektuak, Gladys bezalakoak, erakusteko emakume asko gaudela hor sartuta eta hori asko dagoela oraindik egiteko. Ai ama, que fuerte, ¿no? Ai, que fuerte, ¿no? Ai, que emoción. Ai, que guai. Basariarekin nire etxean jarriko, Kristona, oso guai. Gaina Gladys oso pertsona importantea da. Nire familian kariño asko diogu. Oso presente egon dela Gladys pertsonaia nire etxean. Justo hil zutenean nire guraso bertan zeuden, Tudelan. Eta hori da, orduan betian kontatu didate Gladysen historia. Eta orduan, no sé. Hau dauke izena Gladys, dana konektatuta dago. Es muy guay. Y ya está, ¿no? Vale. ¡Qué emoción! ¿Qué pasa? Bonan, bideoan ezagutu zaitugu, esan dugu eremu digitalean egiten dezula lan, emakume gaztea izan da eta eremu digitalean lan eginda, zein da batzuk emakumeen egoera, nola baloratuko zenuke emakumeen egoera eremu horretan? Kaixo egun onda, no, jazteko. Nik uste oso sartuta dukula gure buruan pixkat informatikarian perfila, no? Azkenean horrek nahiko kalte egiten dugu, beti pentsatzen dugu, mutila edo dala pixkatola frikia edo pixkat itxura berezikoa. Orduan nik uste hori, estereotipo hori ni lehenengo nahiko hori kalte egiten digula. Baina horre esan behar dut, pixkat neskok ausartak izan behar gara eta beldur horri aurrein behar diogula, ze historian zer ere baditu nahiko erreferente, naizta haiek beti bigarren planoan egon, ez izan egin protagonistak, behaien ez balitz ez genukela informatika ezagutuko gaur egun bezala. Orduan, bi izen esateagatik, Ada Byronek asmatu zen lehengoa informatikoa, eta Ojedi Lamar, San Hollywoodeko aktoresa, eta gaur egun behagatik dauke wifi, bluetooth eta GPS. Orduan, pentsatzea gure munduak gaur egun hiru teknologia horiei gabe adibidez, ia zinezkoa da. Orduan, egia da estereotipok ez dutela laguntzen, erreferente falta handia daukula liburuek ez dutela kontatzen gure historia, baina nik uste hori ausartak izan behar gehala, informatika eta oso mundu politia dela, batzutan, gaztea izatea, emakume izateak, sinisgarritasun pixkak entzen dola, baina jakin gerozak gehiago gaudela, eta norbait neskoi batez ere esan, gustatzen bat zaizue teknologia mundua, web horri hau iten disfrutatu bali zuen, zuentzat tokia daula. Ez eukitzeko beldurri benetan asko gehala eta gehiago izatea dala helburuan ikuste. Hori da. Eta hane, horretaz gain, hemen lehiaketa honetako epaimaikide ere izan zara, esan dugu, webune asko aurkeztu dituzte, nolako balorazioa egiten duzu pixka bat aurkeztu dituzten webguneen inguruan, maila ona aldago? Oso maila ona esango nuke joain gazte eta ja hain ondo egiten web horriak. Nik esango nuke azteko kriston aniztasuna ikusi dela, eta hori azkenean oso aberazgarria da. Orduan, bakoitzak dauzke bere pasioak, bere zaletasunak, bere kezkak, eta hori dana plasmatu duzue zuen web horritan. Orduan, batzuek hobiei buruz, sukaldaritza, musika, literatura, motorrak, azkenean olako zaletasun pila ikusi die, gero kirola, nik uste, eta kirola eta bizitza osasuntxuan inguruan, nik uste gehiena errepikatu da gaia izan da, orduan hori oso ondo dago, gizartean daukeun arazo edo kezka hori, zuek ere izatea eta lagundu nahi izatea gizartea, zuen ariketei, bideoei,
gomendioi bidez. Orduan, horre badago bestei laguntzeko helburua. Eta gero beste batzuk, betaurreko sozialak ere jarrituzue, orduan, egon die, jasangarritasuna, animaliei, energia berriztagarrien inguruan indutena web horria, baita hizkuntza bestean eta azkenan euskerari bere garrantzia, euskera eta kulturari bere garrantzia emanez. Eta azkenik esango nuke, beste askok ere inguruko eta behaien herriko dendei edo lokalei lagundu nahi izan dira pixkat digitalizatzen edo e-commerce eta pixkat erosketa tendentzia berri horien parte izaten. Orduan horre bada hon laguntzeko helburu hori eta horre eskerrak emandan egin dituzuen web horriagatik. Baita eskerrak esaneko nuke eskolei eta irakaslei, ikusten dalako askotan behaiek ere hori izan dela pixkat motore. Orduan hori, eskerrik asko lanegatik, kristonanistasuna eta hurrengo urtean gehiago. Guk zuri eman behar dizkizu eskerrakane, eskerrik asko, ea bide honetan mentzat, STEAM gaitasunak hobetzeaz gain, bokazio teknologiko, zientifiko hori pixka bat kutsatzea bilatzen dugun, ez? Eskerrik asko, ane. Galdetuko diogu gaurko finalistei ea hori alaxe izan den. Beraz, ekin egingo diogu lehenengo modalitateko sari banaketari eta ezagutu ditzagun finalistak. Lehenengo finalista kategoria honetakoa biotxoko.eus da, beraiek Beasain ikastolatik datoz, kategoria honetako talde guztiak datoz ikastola horretatik, kasu honetan taldea biotxoko da, eta bihotzreik Xabat Izagirrek, Oian Mujikak, Maren Igerok eta Iartz Mantzisidorrek osatzen dute taldea. Eta bai hemen eta bai beste kategoria guzti honetako beste talde guztietan irakaslea Izaskun Salazar da. Bigarrengo finalistak bizitxoko.eus webgunea aurkezten digute eta kasu honetan taldekideak Ane Juarez, Intza Mella, Ander Agirre, Kimetz Furundarena, Mustafa Bouhit eta Amal El Malikil dira. Hirugarrengo finalistak guretxoko.eus webgunea sortu dute eta kasu honetan taldekideak Irati Otegi, Enetz Izagirre, Beñat Gartzia, Begoña Altuna, Unai Rubio eta June Malkorra dira. Eta azkenak gizatxoko.eus webgunea sortu dute eta beraiek Ruben Ziorei, Araitz Berasategi, Garazi Altuna, Rares Minoiu eta Ibari Barkos dira. Guztietan esan bezala Izaskun izan da irakaslea eta zuek ikastetxe berekoak zarete, irakasle bera duzue eta elkarrekin zarete, baina zer da hau? Ez zarete ikasgela berekoak izango, ez? Bai? Entzuten zaigu? Bai, entzuten zaizue, altuago hitz egin. Eta Izaskun, zu guztien irakasle, konta iguzu nola izan da lan prozesu hori? Gure ikasgaile komunikazio tailerra da, eta komunikazio tailerra izatea librea. Izaskun, mesedetxo bat eskatuko dizut, mikrora hurbildu, bai? Bai. Bai. Hori da. Gure ikasgaile komunikazio tailerra da, eta komunikazio tailerren helburua da beraiek nahi duten proiektua hasieratik sortu dezaten. Orduan, beraien ideiak jaso, beraien nahia aurrera eraman, eta kasu honetan webgune bat sortzeko ideia sortu zen. Eta kaixomundua.eusen lehiaketan sartzeko asmoz, taldeak bostekoak edo izan martzirenez, bat egin arren, lau egin zen. Oso ondo, ezagutu dezagun kasu honetan irabazlea. Epaimaia bat etorri da, horren gazteak izateko oso lan onak egin dituzuela eta talde bati saria eman beharrean guztiok zarete kategoria honetako irabazleak. Beraz, zorionak guztioi. Halo bat. Hori da, ea, konta iguzuen nork hartuko du hitza. Nolakoa izan da esperientzia zuen aldetik? Nork hitz egingo digu?
Oso ona. Gerturatu zu ere. Zerbait esateko izango zela. Gustatu altzaizu zuri? Bai. Oso ondo, eskerrik asko talde, eta kategoria honetatik urrengo kategoriara pasako gara. Kategoria honetako lehenengo finalista, kultura partekatzen.eus webgunea sortu dute, beraiek bilbotarrak dira, El Salvador ikastetxekoak, taldekideak Uxue Bilbao, Urtzi Miranda, Naia Belez eta Eliot Kordon dira, eta Unue taldea osatzen dute. Irakasle aldiz, David Razkin da. Kaixo Unue taldea? Horraltzaudete? Hortzaudete. Bueno, Unue taldea, Bilbotarrak eta Bilboko museoi buruzko webgune bat aurkeztu diguzu, Museo zaleak altzarete. Joaten altzarete museoetara. Bai? Ez da ize ordenagailu entzuten den. Urrengo webgunearekin arazo tekniko batzuk medio, urrengo webgunearekin jarraituko dugu. Urrengo webgunea euskal-liburuak.eus webgunea da. Beraiek Salvatore Michelena ikastolatik datoz, Zarauztik, Bosta taldea da, eta taldekideak Leire Sánchez, Ainhoa Urresti eta Ane Iribar dira. Kasu honetan, irakaslea Jon Etxeberria. Horraltzaudete? Zeu bai. Elkartu, zaituztegu denok ikusten. Juntatu pixka bat. Bueno, zen zaudete, oso urduri? Ez? Bueno, eta pixka bat ja, finalisten artean egotea ja, zuentzako posteko moduko zerbait izango da, ez? Bai. Bai? Bai. Eta oraindik webgunean sartzen zaretenean, zer edukitzen duzu gogoa, gauzak aldatzeko edo bere hortan lagatzen duzu? Holaxe lagatzeko, bueno, egilezan klaseko proiektu bezala egiten hasi ginen, da, guztua, geha. Oso ondo. Urrengora joango gara. Esan zuen izenak? Lander, Ingrid, Naiane eta Araia gara. Beraz, zuek abadiabilbao.eus webgunea sortu duzu, ezta? Bai. Eta Nail taldea zarete. Hori da. Zerri buruzko webgunea da zuena? Webgunea da nire amaren garrenari buruz. Bueno, irabazlea ezagutuko dugu, kategoria honetakoa. Eta kategoria honetako irabazlea abadiabilbao.eus da. Naiane Lorenzo, Alaia Askasibar, Ingrid Basilatxe eta Lander Dobaran. Bueno, epaimaikideek esan dute lan bikaina egin dezuela, lehiaketaren helburu eta irizpideak bikain betetzen dituen webgunea aurkeztu duzuelako. Hementxe dugu abadiabilbao.eus webgunea. Ea ikusterik badugun. Hor dago. Hemen bereziki baloratu da, proiektu erreala egin duzuela eta ongi ulertu dela, negozio horrek behar dituen eskakizunak eta ongi integratu direla webgunean. Segurtasun ikuspegitik SSL ziurtagiria integratuta dauka eta ez daukago zalantzarik, epaimaiak ez du zalantzarik, webgunea Abadia Bilbao tabernarentzat oso erabilgarria izango dela. Agian pintxotan ordainduko dizuete, ez? Talde, zer esaten duzue? Bai. Joaten zarete, taberna horretara? Bai. Eta ezagunak dira. Pixka bat kontatu, nola izan da? Zergaitik erabatik zenuten taberna horren inguruan, taberna horri laguntzea webgune bat egiten? Genezkan aukera batzuk egiteko
baina nire ama esan zidan, esan zidan, agian bere tartari buruzegireko, berari laguntzeko, ze bera ez zenuen. Eta zuek lagundu diozue. Bai. Hori da, eskerrik asko, talde, eta hemendik urrengo kategoriara, azkenengo kategoriara egingo dugu salto, batxiergoko kategoriara hain zuzen ere. Hemen ere, gure finalistak dauzkagu. Lehenengo finalista, jan eta dastatu.eus webgunea da, beraiek Bergarakoak dira, Ipintza institutukoak, taldea jan eta dastatu da, webgunea bezala, eta taldekideak Maria Galan eta Miren Monux. Irakaslea aldiz, Alazne Ugarteburu. Kaixo, Maria eta Miren? Kaixo. Epa, tabernak alde batean utzi ditugu eta kozinatzen jarri gara orain. Konta iguzue zuek ere, nola izan den prozesu hori, nola sortu duzuen webgune hori? Bueno, azkenian proposatu notzen eure gustoko jakien lan bat inguruan itxia, eta okeratu zeben... Sartu pantailan zu ere, Alazne. Sartu pantailan. Eta sukaldatze inguru horretan asko iruditzen die, eta gaitxik aukeratu zeben. Gaur pixkan lotxatuta dare. Oso ondo, eskerrik asko hirukote, eta jarraian bigarrengo finalista ezagutuko dugu, hain zuzen ere webgune hau mitiendahogar.eus webgunea da, beraiek Iruñatik datoz, Eunate institututik, eta beraiek ez bera, ze taldekide bakarra Julen Agilera da, eta irakaslea Aizea Aedo. Kaixo, Julen? Kaixo. Zer moduz? Ongi. Haizu lan ona ez da? Bai, pozik nola beratu den horri azkenan. Eta denda pozik geratu alda? Bueno, denda nire osabaren denda da, ez duen gogorririk, eta biltzatu nuen ideia ona izan zitekela beraren entzatu gogorria egitea, eta aurkeztu nion eta gustatu zitzaile. Beraz, bi aldetatik pozik, ez da? Bai. Oso ondo, ezagutu dezagun kategoria honetako irabazlea ere. Tamborra falta. Batxiergoko kategoriako irabazlea da jan eta dastatu.eus. Epaimaikideek azaldu dute proiektu integrala garatu duzuela eta azken xehetasuna ere landu duzuela. Berari asko, eduki asko sortu dituzuela eta askotariko euskarriak erabilita. WordPressen ezaugarriak oso ondo baliatu dituzuela diote epaimaikideek, mota honetako webguneak behar duen atal eta informazio guztia ondo antolatuz eta aurkeztuz. Eta epaimaikideek oso ondo baloratu dute baita ere, ongi egindako eta amaitutako webgune bat sortzea. Ongi diseinatuta eta zentzu guztia duten funtzionalitateak integratzeko egindako lana. Izue, hau eskolako 10 bat baino hobeagoa da, ez? Gainazek bi emakume zarete, bi neska, hori ere azpimarratzekoa da. Zuei, teknologia gustatzen zaizue? Bai. Oso ondo, pixkanaka iritsi gara ekitaldiaren bukaerara, ezagutu ditugu 2022ko lehiaketa honetako irabazleak, zorionak berriro ere guztiei, eta hauxe izan da kaixomundua.eus lehiaketako sari banaketa, zorionak beste behin merezi duzuelako irabazlei eta baita parte hartzaile guztiei eta baita irakasle eta inguruko beste guztiei. Espero dugu bideo honetan berriro ere elkartuko garela eta zuen gaitasun digitalak sakontzen jarraituko duzuela aurrerantzean ere. Beraz, eskerrik asko eta ondo segi. Agur!